Bertsorsista. Bertsorsista, noiz arte iraumar du gure gatazkak? Diabruek, mundu ontatik, joan arte? Sobera indartsua naiz ni zuretzat. Orain arteko duelu guztixek irazi dutzudaz. Arrazoi duzu bai. Tratu bat eginen dugu. Egin dezagun bertsotan eta duelu hau irabazten duenak gatazka irabaziko du. Eta nola dakit, ez tozule traparik egingo? Itxura txarra daukat. Baina barru hona dut. Zitroenak bezala. Bueltatu zaitez gurera, eroritako ingerua zara. Ez dizazu pelotarik egin. Eskua luzatu besterik ez dizut egin. Gutarra zara. Menestra bezala. Az dadila duelua. Gu bi mundu oso desberdin gara. Eta epaile neutro bat behar dugu. Kanpandorretik ateratzen denean, Eliza zu! Zu, Silveira, deabrua zara. Ta zu, Amuriza, deabrua gainditu nahi duen apaiza. Nahi duzuen doinuan puntuka. Hasi zu, Silveira. Deabrua naiz eta izantzak beldurra. Mutil gaiztua ez aiz esan gezurra. Basurdea jaten du aritzan ezkurra. Ez desbiderau gaia esan gezurra. Foto! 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 Zer dekozu, lastana? Foto indotela amets. Unei Elizazuren aurrean. Ta Silveirak barra indau nire kontura. Ezkerrak ametxe izen da. Sustu. Bai? Ze? Bekeko lurriez zulo bat ireki dela eta kea teatzen ari dela? Ze? Ze paseten da? Azken txapelketaren egune iritsi da. San Pedro Zamartzialetan, neska zarra bintanetan, nobixua bilatzeko San Pedro Zamartziale. Ez da posible! Amuriza! Amuriza! Zer da? Eguardiko amabixek die, eta iker gisa dau! Jose Mari Iriondo 6. kapitulua, 31 bertsikulua. Eta azken txapelketaren egunean, eguna gau bihurtuko da. Kea izango da non nahi, demonioa lesakatik etorriko da. Eta eternitatea amaigabeko bertso saio bat bihurtuko da. Juanito Dorronsoro 12. kapitulua 56 bertsikulua. Eta bertsoaren zaindariak iluntasunaren indarrei aurre egingo die. Eta Salvador Berritzat aukeratua izango da bertsoa betiko zaintzeko. Berriz ditut espanaz. Hemen dekozuz nik iretzako liburuak. Dios. Aldi baterako badekozuz ze leitu. Bertsorsista. Azken txapelketaren ordu iritsi da. Salbatzaile Starring
Maialen Lujanbio eta Igor Elortza. Genian, aurrez aurre, diabru darekaz. Nazgul starring Jon Maia eta Unai Iturriaga. Amuriza, gaur da azken txapelketaren eguna. Gaur irabazten duenak berea izango du betiko bertsoa. Bertso bat, gai bat. Hitz egin dezala gai jartzaile gorenak. Saroi! Zu, Silveira? Gai jartzaileak be, jabru txikilek direz. Euren trampan jaustean nahi da be. Atara kuadroa. Kuadroa? Baina seguran zaude. Bai, harin, ezin dugu segundorik hartu. Jabru zein guztik hemen dauta. Hartu! Ostia, arma sekretua daukate. Txilitaren kuadro originala. Hemen barruen, ez dabe, enbiesteko gerrarik emongo. Lagai, lagalai, lagalai, berriz epakea. Bueno, nire eginkizunak bukatu dire hemen. Manoa, agur Maialen, agur Elortza. Amuriza, oain zein behar dezu? Beste liburu bat idatzi. Beste liburu bat idaztera doie. Demonioak berriz soltatuko aldikeu.